egia da askotan esateutela ez, hobe izatea ala, errodajean ez da pertsona batek muntatzea ez, azkenen, errodajea bizi izan balin bazu bertan egon dian gora berak eragina izateutelako gero muntaian, bakizulako igual, ez dakit, plano bat grabatzen bota balen baiteu, ez dakitzen bat denbora, etzalako ateatzen, kostatzen, toma pila bat, gero igual min gehiago matizu ikentzea eta etzea gai plano horiek sakrifikatzeko edo sekuentzia horiek ez, baina, nik hasieratik argi genekan, nire gora berakine bai ez, baina historia nondik noa jutea nahi nun, orduan muntaketa nik nire kargo hartu nahi nun, baina, egia esan nik ere gauza asko kanpon utzi beharra izan ditut, eta nire proiektu hau gradu amaierako lana izan danez tutore bat eukiet, eta azkenen nik modu bat eukiet ez, kanpo begirada oizekan beste pertsona bat, eta esan barregakat, beak esan zitzela, honek funtzionatzeu honek ez, hasieran barne gatazka eukin nun hau ateratzea nahi dut, baina batzutan entzun behar da ez, beste pertsona horrek ze esatizun azkenen zu hain sartuta zaudenen ez dezu garbitasunez ikusten benetan zehaiztean egiten, eta mingarria izan da gauza batzuk kentzea, baina nik uste filman hobe beharrez izan dela. Eta orain filma ikusten duzunean? Nik uste hobe gatu dela, Gaina atzo aspaldi nekala ikusita, eta nik uste azkenen pozik gatu naizela.